Miluzera, zu, enuen espero idazki, baina iritsi da, hene bizitzara hau ere. Presbizia? Ah, bai? Bai. Goizabiltz. Hori ba, enuen espero horregatik diot, eta, bueno, neurriak hartu behar, eta berezik irakurtzeko, eta optikara joan. Eta zer nahi duzu, eta hortan beti izan nahi zegia esan, patxar osoa, eta nahi duzuna. Eta telebistan eta jazteko eta bai, baita ere erabiliko ditut. Ba, probatu hauek, eta zu, oso pozik egia zan, Datozela gure lehiakiak, pasa barruna mesedez. Idoia Gana, Libe Irati, Eneko Aritz. Ondo? Gero, gainera idazki, ondo dator feminismorako ere, betaurreko moreak eta askotan aipatzen da. Betaurreko moreak ezinbestekuek. Hau dira literalki, eta gero inauteriak ere gerturatzen ari dira, horregatik. Txarrena da. Zer da? 3 urte eta gero, Bai? sinistu itxadutela. Ja. Hori da txarrena. Bueno, hori polita ere bada. Ba, hori politxe da. Idoia eta Gana, zer moduz? Ze kolorez ikusten da bizitza hortik? Ez que zintzaizu serio. Vale, barkatu. Bueno, hori ez arazo bat, komiko baten bizi modu, baina saiatuko gara itzein dezagun tajuz. Arroxa gitxien, ez? Aurreko finalak da gero. Amaikako azuzen jarrita, 1.000 euro, bere gintzat, oso no, 1.000 euro. Eta gero urrezko alderan, bakera. Hortxe, lehen biziko finala jokatu, eta erantzun zuzen bakarrera. Ondo? Bai, ahitzongi. Nahiko ongi? Agitz, bale. Itzegin ozen, mesedez. Ja, final bat jokatuta, amaikako zuzen erantzun da, badukagu beste botere bat, edo? Norte asmo? Disfrutatzea. Ja, dena ikusi dugu, así que... Bai, dena ez, Bueno. Guazakua gaur. Nahi duzu betorrekoak? Hori. Ez hauen irea dira. Hauen irea dira, animo bikote eta zorte hon. Eskerrik asko. Libete irati ze moduz? Ondo. Ja, lekutxo hartute, Miluzen? Bai, eskat. Hartzen. Bigarren saioa, zuentzat. Bueno, Libe, zer lagunek ze sorpresa hartu dute, zeuek telebistan ikusita? Itzela. Itzela? Itzela. Irati gogoratuko dugulako pixukide izan zinetela. Bai. Zer denpora? 3 urte. 3 urtez. Orduan ja aiztek. Aiztetxuek, ametik aurrera ia betiko. Denak egiten da hor, bai ba. Iruñean ikasten, Libete irati, eta ia ikasketak amaituta, barain, bueno, balan atopatzen. Zer daukontue, Libezu zer bile zabiltz? Ni bioinformatikaren bat. Bioteknologia izulako, bioinformatikako masterra intxedako zulako, eta hor, zer da zehazki lanbidie? Datu biologikoak koronagailuen prozesetea. Ja, egia da horrela etxe da labururatzen badaukat osaba bat, edo nahi zu lagundu, baina... Yes! Fijo. Ze izango zara ona, zu? Onena. Onena entzat beti dago lana. Onena. Ikusi. Aurrezkuntzan, irati? Eta lehen hezkuntzan, biak atera eta, orduan, bueno, irekita... Baita ere. Bada zerrandatxuak eta izenak eta emoteko zelan dau, kontue. Bai, izena eman da, oain itxoiten. Datozela puntuak eta... Ondo. Bueno, bitartean, lekutxu eginda Miluzen, eta gu oso gustora zuekin. Orduen ongietorri gaurre, Gabon? Eskerrik asko. Eta bikote berri haurean, Eneko Daritz, Gabon, ongietorri, zer moduz? Ondo. Euskat urduri. Bai. Normala. Ondo eta urduri. Egin apustu, gorria da urdin. Bueno, kasu honetan, elkarren aurka baino, indarrak batuta. Indarrak aspaldi batu zituzen arren. Zezuek zarete? Osaba eta iloba. Osaba eta iloba? Ze ondo. Polita hori, Osaba eta iloba oso politxe da, Bueno, alere bakoitza dator leku batetik, edo? Bueno, bizi askoitzik, baina ni berez markinarrana. Ados, eta markinatik askoitiara nolabait. Bueno, biziko gora berak. Famili proiektuaren bueltan eta antxe iritsita. Arit, zu askoitiarra. Askoitiarra. Betitik. Bai. Eta nork ekarri du nor, Miluzera? Nik beha. Bai, Bai. Aritzek esan du Miluzera joan nahi dut. Osaba! Osaba, Eneko, etorri. Horrela izan da? Bai. Partida urdin. Edo egin duzu, bai, ez da, urdinak favorito aukeratu kasu honetan. Edo castinga egin duzu, beste osabekin, edo osaba bakarra da, edo... Ez. Nik 3 izeba dauzket, baina... Naxo beha... Bueno, familian ere polemikarik ez du sartu nahi. Etorri zara osabarekin, oso guztona da. Aritzeteneko lagunetik, eta ona Miluzera gatoz. Hori da. Tratu ezein da, lortutakue erdibana, Aritz, zeuretzat, osaba ekarri zu badakizulako utziko dizula 180, zelan dau? Berdintzat. Uste dut itzein gabe dagoela hori, Erne, ze senitartekoen artean, azerre eragiten duen kontua da, diru banaketa, eta bar, hemen alakorik ez dugu nahi. Gainontzean, Eneko, ofizioak eta... Ofizioak ondo. Zertan, handikaratu?
Bueno, ingenierizena berez. Aha. Eta, bueno, itxot lan urretxun ubikatu dauen Smart Lock izeneko enpresa baten. Da, bueno, almazen automatikuk eitxera eta... Smart Lock, Jende bizkorra bertan seguru. Derrigor. Bai horixe. Aritzu berriz? Ni Tolosan ikistea naiz. Leku, asko ikasten dahan. Asko ikasten dahan. Bizitzaz. Bai, orduan. Zehazki, Immakuladan edo? Immakuladan edo? Ez? Berazuin. Aha? Baina goi mailako ziklo bat, Dos. Bai. Paper eskola portan edo izango da? Bai, paper eskolan. Aha. Eta ikasten ari zara? Kirolai buruz Bale. goi mailako ziklo bat. Eta hau da gero, fisio etxeko asmo. Bale, bizi proiektua da. Bai, baina ez da egiten nik. Eneko jarriko balizu zentro bat jartzeko horrela logaltxo bat, dena itzaina dago. Gauza oso politak aterako dira bikotetik zaratzari gabe. Animo, eta zorte honen. Ongi etorri, zorteon. Eta ondo entzun, Bai. miluzeko sakuan, hau tratuak egiteko moduko da, Hogeita, 9.000 euro! Segurako. Itxutu. Leondo, ikusten da? Publikoa, etxalon, publikoa. Bilabonatik, hau batzuek, ongi etorri berriz ere. Zubi musuik azalago lagunak. Zondo. Eneko aritz, azteko zeuek aukeratu, zeuek, zer nahi zuien egin? Ikusi makusi, fotokumeak edo trigoaren berbak? Ikusi magusi. Ikusi makusi zeuentzat. Ideietan ari, Fotokumeak. fotokumeak oparitan, Libe trigoaren irati. berbak, libeti iratintzat. Zondo. Osondo. Babertsuarekin, hasiko gara, idoia ana, txirritatxo beran gora berakaz. Dei garrantzitsu bat, jaso du. Inspirazioak izaio falta, Urduritu da, Bai. serioa da. Bon. Idoia ana, zuen oinak, zuen berbak. Eta zuzendari batek esan, Zidan. zatoz proba, Egitera. lotxagorrituta ezin, Nuen. ez ustekotik, Atera. baina erabaki dut, Esana. beldurrak alde, Batera. George Clooney berria, Izateko. badaukateta. Aukera. Ondo? Komarera bonita. Bidean horrela estropozu txikiren bat, bakarra. 70 puntu bikotea zondo. Zirritatxo ondo daue. Bai. Bai. Eta emankorra, Bai. Jode. Libe irati, trigoaren berbak, kolorekin, eta barkatuko didazu, baina gau, pesizia eta imerritut berbak irakurri. Alanda bezezikine, nokitzitzu zonek. Optikatik zuzenean, Bai, Zei, neuke garbitxuko zut. Baina behar ditu. Parkatu. Hala. Orain bai. Vale. Zuek ere zorrozu begira da, mesedez, trigoan beroa datoz. Adoz? Bai. Goazen? Eta kolorekin jolasera, denbora libe, egia azaldu. Mi zuri egin. Egia azaldu irati. Zuria beltza gere. Boi. Aserre, Aurpegi beltzez. mozkortu. Mando urdinak jo. Egia azaldu. Zurian beltza geri. Aserre, Aurpegi beltzez. mozkortu. Karraska gorrian. Egia azaldu. Zurian beltza geri. Aserre, Aurpegia beltzez. mozkortu. Sudura gorritu. Bai. Nagikerian egon. Mando urdinak jo. Ondo. Iztun lizuna izan. Mingaina berdea ukan. Zorabiatu. Karraska gorrian. Egia azaldu. Zurian beltza geri. Aserre, Aurpegi beltzez. mozkortu. Sudurra gorritu. Nagikerian egon. Mando urrinak jo. Iztun lizuna izan. Mingaina berdea ukan. Zorabiatu. Presbizia, bapatea. Etorri zaio berari ere. Benetan zauz, inautrinetako... Nahi gabe ateratzen zaigu. Nahi gabe, ondo. Libe irati, oso ondo bost izan dira. Ondo. 50 puntu. Igual entzaiatzen zauz. Bai, gorputza askatzen digu hori. Eneko taritz, ikusi makusi. Zer? Bueno, Aritz? Posik? Bai. Eneko zu derrigortute hau eitxera, ez da? Ni antijokin. Oso ondo. Ondo, ekarri gitu ja etxetik honek. Batetik sortzi ondo begiratu, sukaldeko tresnak. Labana, sotzak, sardezka, espatula, zartagina, zuku makina, goraizeak, burruntzalia. Zuku makina, Eneko.
6. Burruntzalia. 4. Sotzak, Aritz. 7. Guraizeak. 7. Labana. 1. Zartagina. 8. Espatula. 8. Zardeska. 3. Zuku makina. 6. Burruntzalia. 7. Sotzak. 2. Guraizeak. 7. Labana. 1. Zartagina. 3. Espatula. 4. Zardeska. 3. Zuku makina. 6. Burruntzalia. 8. Sotzak. 2. Guraizeak. 7. Oso ondo. Hortxe zegoen, Ondo. Beste pare bat segundotan taula guztia osatu. Edo danak ale. Beti baik hortzuek, Osabailoak, lehenbiziko puntuak, 60, ondo. Ondo? Atxura polita dugu, ere, parekatua momentuz. Idoia, Ana, zuek aktore bokaziorik baduzue? Ez. Ba, aportxube bai. Ba, animo, ze hori tokatzen da Aportxube bai, orain. imintzioko oso nosarie. Imintziok egitea hartu lekua, libete irati bestaldean. Atera, barruko aktore hori mesedez. Eta, demora. A ver. Txe? Futbola. Korrika, salto. Salto luzera. Bai, luzera jauzia. Igela, Txakurra. katua. Oreña, Zezena. zezena. Ez, Zebra, elefantea. ez. Ana? Ernest de Dantea. Egin. Etxea, txabola. Txabola. Iglua. Mendia. Uf. Mendian, Vale. hauntza. Hauntza. Ondo. Libe. Ai. Jantzi. Jantzi, Ebagi. Magoa. Magoa eta bere laguntzailea. Zer egiten? Ebagitzen, erditik ebagiten Erditik laguntzailea. mozten Erditik laguntzaia. publiko egiten. Publiko abertzena. Publiko. Ondo. Oso ondo. Zuzendaria zen ez, bai, zuzena da, txa. Zan ezatela pertsona bat zatitu. Ondo, bikain. Ondo. Ze honati ez azken aldi zen maguek? Bai. Da magia ikuskizunek. Nirakit, beti esaten dut, azerakoa bagarrik, mago, dakit hau egiten. Hori bagarrik. Hemen ez errez, ez dakit zer gehiago egiten. Egon nintzen oholtza baten, Madrilen mago bategaz, da neureurrien tipo bat desagertu zan. Honetan? Neureurrien. Hori kuarrilako batek Da parranan nik egiten. usten haber, soka dauen, edo trampila bat, eta ez ebez. Orduen, kontuz eta errespetua. Baina, errespetua. Lanak, Bueno. zuei bai, 60 puntu. Gero galdetu nion. Trukoa zein zen? Eta esan zidan, fizika. Fizika. Bueno, libe Fizika. irati, izuek hortaz pixka bat. Libe gehiago. Bai. Horren imintziak, ez hartu lekua. Eneko taritz, bestaldean. Ete bekantxa, bai, egia, horrela. Egin apustu zuek ere orain, Demora. Espraixe, kolonia, Zer da? Bai. perfumia, Bai. Gidari. kotxie, autobusa, Vale? lo, Bai, beraz? autokaravana, Oso ondo. atea, pentsatu, Ondo? Hor dago? iesi, zutea, Ez, aritz, ze? pentsatu, Bai? aztarnan bila, Bai? Zer da hori? Detektibe. Bueno, non daude? polizietxea, Ez. Nola esan entzai horri, aritz? Makinji, PlayStation, Ez. Zer da hori? aztarna bilaketa, Bai? Zein nahi dute? zehose bilatu, aurkitu, Egin nahi dute? escape room. Bai! Hau batzue! Oso ondo! Jode! Bombilla biztuen, hori bai, iratita libe bedertu. Zer nahi dute? Zuek eneko smart locken diseinatzen dituzu erlakoak edo? Momentuz ez, baina bueno, igual tanteable egin zehose. Bai, dekea dar bat hori, Imintzeka bikain, 60, hau batzuek! Ondo!
Etxean, aritu gara? Ezer Nintzio gutxi. batzuk entxeatu eta... Nik pentsako zumon kiken garaikuna geixa, bai? Bueno, Baina, bueno, ordutik entxeatzen. egunotan ibiliga pixkat. No. Hori gerriko da, seguru. Eta gero senitarteko konexioa, eta bar. Hartu lekua mesedez. Idoiatan abestaldean. Hirugarren erronda datorreta. Bi taldea prest. Baten bora. Abaneko. Olatuak. Mendia, olatuak, ura. Uria. Ondo. Lainoa. Ez. Igeria, itxasoa. Ondo. Egosia. Ura egosia. Zer da? Itxasoa. Bai? Zer da hori? Bigarna. Arrauna. Arraunlaria. Bueno, Kanoa. Kaiak. ze behar dugu harit? Ze behar dugu? Pala. Ez? Arrauna. Zer da? Zer da? Arraunlaria. Ez? Itxasontzia. Nola da? Arrauneko ontzia. Hirugarna. Ai, nola da? Lo. Biak lo. Litera. Bai, osango. Lehenbiziko, azkar. Trainera. Ez, boia. Txaron. Zer da hori? Boia. Ez? Zer egiten du? Medusa. Bai. Ta bestea? Trainera. Jo! Bai! Zer? Elektrokardiograma bat eta... Behar ditu beterro bat dena, behar du, Dana? Ze tensio. Azken segundo arte. Dios! Oso ondo, iruroina Ondo, puntu, ondo. oso ondo. Badi, eta buruen gordetzen eta negauze. Bai. Ondo, ederto. Eroglifiko batzuk, Idoiana, Irribarre, ederrekin bat hor lehenengoa. Denpora. Ez ezazu zeure burua. Bakizan hongo den? Ez. Matxakatu. Ez, Zigortu. logo bat da. Logo bat. Dolce Gabbana. Bai, jeze. Dolce Gabbana ez, beste marka ezagun bat. Gucci. Gutxietxi. Gutxietxi. Ai, bai. Haseran, nongo bandera. Normala, koloreak ikusita. Bigarren eroglifikoa eta joka. Hau bai, denpora. Aurrek bazkaltzen dute. La. Zer gehiago? Jangelan. Oso ondo. Ge izki hori jaten da bigarren bat, jan, ge, eta hori non dago? Lanotan, jangelan. Ondo, bitik Oso bat. ondo. Berroita gar puntu. Ondo neskak. Ondo! Libe irati, eroglifikoak asmatzeko prest, noski? Bai, lehenengue, denpora. Gastatu egin zait sukaldeko. Bai? Bondi. Bonaingerua. Bondi. Iaztelakuek dien. De aurro eta ingerua. Bestera batera? Txintxoa. Bai, bombona. Bai. Bontxarra eta bonona. Ditugu, bond, begaitxek aldatzen du de hori. Ona, bonbona. Oso ondo. Txarra eta ona, zuzen nahiago. Ona. Ona. Zondo, beti. Beti Gualdeak ona. da ona, baina... Ona. Libe eta irati, bigarrena denpora. Zergatik egin zuen hori? Batek daki. Aupa! Bueno. Aupa! Irakaslea galdez zarabil. Eta nok daki? Batek daki. Oso ondo? Ederto? Tio, oraindik ez dut ulertu. Egun puntu, segulako. Enoglioia liberitik egiten. Bai. Katuarekin. Amiretako da, bai. Eneko, Aritz, zer? Eroglifikoek? Asmatuko Aritz? Nik ez. Ez, Osa betorri Eneko, asmatuzuk orduan. A ver. Gorri, a ver. Hori, egin apustu, bai. Lehenengo bat, denpora. Ez dira erabiltzen. Az irakurtzen. Pesetak. Oso ondo. Pesetak, musika taldea pesetak. Ez dira erabiltzen, ja? Ondo. Aritz galdetzen zer dan, pesetak? Ez, zeta diela. Piztik edo nik uste, bai. Bien artean. Ondo. Aritzek zetak eta enekok P, etzen erraza P. Bigarrena, denpora. Oso estu dituzu. Nor da?
Galartza. Bale? Arraken dute, ez dakit. Bale? Galtzak. Oso ondo! Iker Galartza, bidauz. Galartzak. Ar, kenduta, galtzak. Haupa, oso ondo. Ondo. Zuek txuriak falta? Bai. Era bikotari izateko, oso ondo bikote. 1 puntu, Zoragarri. Berriz ere, ez ditut behar orain berez, baina... Eta aurreko moreak beti behar dira. Eta horreko moreak beti behar dira, Bai, noski, bai. etxean ere argi izan. Eta atorrela orain, mi luzeko eskuaren deia da. Iopa! Amazue! Bai, gora? Aurrera. Zola biatu ere bai, adarra arriskutsua da, Monitorea da. Bai, Adar monitorea ondo. Idoiana, guazen ba, lehenbiziko komoinaren bila. Esnatzeko arazoak gaur ere. Nola du izena Nerea Aliasek primeran plataforman duen elkarrizketa saioak? Goxotasunean, intimitatean, isilpean, bikotean. Intimitatean. Ondo. Te batzuk azteko eta bokala? Eta entzun? Ea zuek? Bueno, zenbatetan entzun dugu, Gatza? 6. Lau. Katz gutxitxo. 8. Hori bai. Ze bokal? Eneko aritz? A. 3. erronda. Argazkiko aziak zeintzu dira? Txia. Begira, bi elikadura ikuskatzaile hemen. Txia, sesamoa, lioa, kinoa. Lioa. Sesamoa. Bai? Bai, kriston zume egin dez, esamue. Bai. Bokala? Esnatzeko arazoak gaur ere. Zer? Aurrera. Da entzun. Filmetan entzun genuen abesti hau. La La Land, Mamma Mia, A Star Is Born, High School Musical. La La Land. La La Land. Oso ondo. Bai. Bokala? I. Esnatzeko arazoak gaur ere. Astelenean loti eta makinan kafe gutxi. Vale. Oso ondo. Komodina, bikain, oso fin. Ederto, Idoi eta Ana zereginak betetzen, Libe irati besterren beste. Bigarren eskua zeuena, abantaila zeuena izango da, matematika kontua da. 6 zendu argazkiko persinak. Ruk, septum, tragus, rino. Tragus. Hori honekin. Izena dako ie? Septuma bai, baina tragus? Septuma zer da, non gue? Zuloa egiten den hori edo. Hemen da, arrezkatu. Hori denekin, bale, ados. Ez dakite zer bokala, mesedez. A. Septuma sudurrean. Bai. Ados. Aurrera. Zeona, ban horrentzen dugu, I Will Survive, kantuan. Donna Summer, Gloria Gaynor, Tina Turner, Lingwood, Simon. Tina Turner. Ez da. Neko horitz. Lindwood Simon izeleke. Ez. Gloria Gaynor. Oso ondo. Bokala. O. Eta aurrera. Urriko zenbatgarren astelenean ospatzen da Gernikan azoka nagusia?
Lehenengoan, bigarrengoan, hirugarrengoan, azkenekoan. Lehenengoan. Bigarrenin. Azkenekoan. Eta bokala? E. Libe Irati, urrengo ronda entzun. Sweet Mary. Ze urtetan klaratu zuen Betagarri taldeak Sweet Mary kantua? 2009, 2012, 17, 20. 2009. Ni batxilergoan. Ondo? Zen oso disko garrantzitsua gure bizitzan. Bokala? I. Askatu ingo du. Oso ondo. Hiruko erregela da formula erabilgarriena. Bai, Bai, eskuzartak, dagoeneko. Bai. Ondo! Komodina, oso ondo. Orduan, hiruko erregelaren arabera, Idoiak eta Anak, Libek eta Iratik lortu daute komodina, Eneko eta Aritz, zuek. A ber. Bueno, betetzen den. Kirolarekin batera. Zientzialarien arabera, zerezkoak dira unibertsoan aurki daitezken atomo arrunten 190. Oxigenoa, hidrogenoa, karbonoa edo boroa. Hidrogenoa. Oso ondo. Bokala? A. Zukaritz disimulatu, erantzuna ez bazen egien ere. Aurrera beti, Entzun! Zein kanturen bertsioa egin du Adimentxuk? Munduaren aurrean Brasil! Guau. Aberriaren mugak, Aitorren hizkuntz zaharra, guk euskarazuk zergatik ez gauden gu euskaldun. Aitorren hizkuntzarra, txiko, ez? Txiku, Hizkuntzarra. Leloko kantu ikasi dut gitarran. Hau, bai, Hau da, lamirre, tan. Peziatuta horrela, ondo? Ondo? Bokala? E. Eta horrela? Zein koloretakoa da Googleen izkia? Horia, urdina, berdea, gorria. Gorrixe. Ondo. Oso ondo. Ikain. Bokala? Eneko Aritz? I. Kirolarekin batera. Aurrera? Bozen bada entzun? Zein da entzun berri dugun taldea? What? Ja? Who? Wham? What, esango neuke. What? Ez, wham. Guam. Bai, eta. Zintzo deneko. Bai, parkatu. Ez zintzo diot, jokatu duzula zintzo, beste erantzun eman da. Askatuko. Bokala. Eta? Dieta orekatua eta ona da osasunaren gakoa. Lastima. Bueno, zuez hori hona, komo inoski bigarren. Bigarrena, eta Idoia Ana, markagailu bakari danuk, 340 eta 2 komodin. Lezaka urdaztu bin, zornotza zarauz, 340 eta komodina, 380, Eneko Aritz, Martina Ezkoitian. Puntu gehi horrekin, Mikote? Idoia Ana, zer ukasiko zareteran zuten, zein da zuzena? Adi, edatea, adierazten dute, berri estilo liburuaren arabera. Danga, danga, glu, glu, kurruka, klu, klu, zanga, zanga, zurrut, sirrin, sarran, zurrust, urrup, klik, bru, bru. Glu, glu. Ezagunena, kasu. Libe Irati. Zurrut. No? Eneko Aritz. Zanga, zanga. Idoia Ana. Urrup. Libe Irati.
Bai, Zurrust. zurrust, edan egiten da, bai. Eneko Aritz, Klu-klu. Ondo, Idoiana, Bru-bru. bru-bru, zurrumurru. Libe Irati, Ja. Bai? Klik. Urrupeta klik. Eneko Aritz azken erantzun zuzena bi ez dira zuzenak bat bai, eta tablako puntu dana jokoan. Eneko Aritz, Zirrintzarran. Zerrak egiten du hori. Libe Irati, Komodina. Bai, como baina. Komodina eta tanga. 150 puntu, markagailu da. bigarren erronda, Libe eta Irati, zeukasiko zeta erantzuten. Marrak dituzte. Zebra bidea, Belgikako bandera, zebra, Goliren kamiseta, tigrea, barrakodea, Alabesen lehen elastikoa, Daltondarren kamiseta, Bangladeseko bandera, Lisa Simpsonen soinekoa, Asteri asko indarra. Zebra bidea. Eneko Aritz, Zebra. Idoiana, Waliren kamiseta. Zuri horria. Libe Irati, Belgikako bandera. Beltza horia eta gorria. Eneko Aritz, Alabesen lehen elastikoa. Zuri urdina. Idoiana, Barrakodea. Libe Irati, Tigrea. azken erantzun zuzena. Eneko Aritz, Daltondarren kamiseta. Luki luk. komodin barik, hausartu egin behar. Bai, Oso ondo bikote! 150 puntu! hirugarren taulan, Eneko Aritz, zebokaziko zarete erantzuten. Woody Allen, zinemagileak, zuzendutako filmak dira. Blue Jasmine, Manhattan, Kill Bill, Rifkin's Festival, Match Point, Annie Hall, Sin City, Love Actually, Hannah eta bere aizpak, Gauerdia Parisen, Vicky Cristina Barcelona. Ba, Manhattan esan geu. Boi. 79an. Idoiana, Komodina. Blue Jasmine, 2013ko filma. Libe Irati, Rifkin's Festival. Donostian filmatu zuena. Eneko Aritz, Hannah eta bere aizpak. 86koa. Idoiana, Komodina. Annie Hall, Oceana. Libe Irati, Sin City. Ez da, Woody Allena. Eneko Aritz, Match Point. Zaunetako hau ere. ze gogorra, iruditu zitzaidan. Bai, ez da. Bai, Idoiana, Vicky Cristina Barcelona. Bai. Bardem eta Penelope Hori. ber maite mindu zienien. Azken erantzun zuzena, Eneko Aritz. Gauerdia Parisen. Eta hori ere zuzena da, beste 150. Eneko Arizentzat. Markagailuak 340, Idoiak eta Anak 500. Libek eta Iratik, Eneko Aritz 680. Idoia dana, alegindu gara ba, baina 5. saio azkena. 5 saio hone egin da, Zer modu zikote? Gustora. Egia da iritsi garela, eta oso pozik zineten, ez da? Bai. Finala jokatu, zakua irabazteko hortxe erantzun zuzen bakarrera geratu 1000 euro dituzu, Bai. Zertan erabiliko ditugu horiek?
Zinera ere emango dut. Ados, ondo, sofa berri bat erosi. Eta sofa hortatik, espero noski, gauero berriz ere jarraituko duzuela gurekin bat egiten. Hori seguru. Plazerra bikote. Idoietan, eskerrik asko! Eta aurrera, Miluzen, Libe eta Irati, aurrera, ondo ezta? Bai, gusta. Gustora, Bai. noski. Alaix, izango dira, eneko taritz ere, Bai. pixkatxo bat zurrituta, Bai. no? Desente. Baina hori ere bada Miluzeren parte noski. Ondo? Azkenean sailkatu eta puntu gehiagorekin. Sokatira datorren orain Libe Irati, zuek erantzuten lehenak. Itxaron, Bai? ez dagoen saiatuta. Ah, egia da. Ez dagoen saiatuta, zuek adi. Sokatira dantzi edako. Sintonia, bai. Bueno, dantza. Dantza, sintonia, dena dela. Nik soka, eta zuek tira. Ados? Bale? Venga, Soka! Soka! Ona Oso tirara, pionek. oso ona. Gartu legua, mesedez, oazen soka tirara. Txalo. Tak, denbora. Zein herrialdetako hiriburua da Tirana? Albania. Bai. Nor da Grease filmeko protagonista John Travoltarekin batera. Olivia Newton-John. Bai. Zenbat da, 23 kentzazpi. 16. Bikain. Nafarroako zein herritan egiten da zubi dantza Sanferminetan? Lesaka. Oso ondo. Zein figura geometrikoren aldeen erlazioa frogatzen du Pitagorasen teoremak? Triangeloa. Oso ondo. Zein da portugesera hitz egiten den Hego Amerikako herrialde bakarra? Brasil. Zehtu, bai. Zein euskal lurraldetan dago Enkarterri? Nafarroa. Bizkaian dago. Nola du izena iPhoneak duen sistema eragileak? iOS. Bai. Nola du izena Zuta Gartaldeko abeslariak? Aitor Arratibel. Aitor Gorosabel. Barkau. Zenbat metro luzera ditu igerileku olimpikoak? 50. Bai. Zein animalia erabiltzen zen mehatzetan gas toksikoak antzemateko? Txakurra. Ez txoria. Zein udalerritan jaio zen John Ram golf jokalaria? Donostin. Barrikan. Ozetan bazaude, zein lurraldetan zaude? Bizkaian. Araban, zer darama Doraemonek lepoti zintzilik? Zer? Paso. Txintxarria darama, kantoren arabera. Libe eta Irati, denbora. Imintzia gara ditu gara. Libe, Irati, zema duz? Ondo, finalik ez, bigarren saioa, momentuz, urrenguen ja betera noen lekuta hartuta egongo zarete. Oso filmikote. Gustora zauek? Bai, oso. Gube bai, urrengan arte! Eneko taritz! Zuen aldeko apustua egin duenak, irabazi du gaur. Bai. Ikain, ez da? Oso ondo, bai. Osabelloak gaur Miluzera etorri eta finalera arte. Pozik, noski? Bai. Bikote ona! Bai, oso ona. Zakoa ere ona, irakurri behar dut, txalo, Jokoan... 29.000! Eta Erne, ze finalera salto egin aurretik, zubi muixu ikastola, azteko bila ona, oso ondo. Oso onak! Oso ondo. Azpimarratzeko guren jarrera. Eta gainera ipatu dira idazki, zubi muixu ikastola baduela ere serkia. Eta abestu nahi dutela, asera, mesedez, nahi duzuenan? Sekulagoa! Pasando! Belanga 10 berdin arteko zehazka eta bar. Urrie, Pasando. hau pasuek! Etxekuei esan, gurekin bat egiteko momentua dela, aplikazio batera eta finalean sariak eskuratu, Miluzeri esker. Eneko aritz, dirutza bat. Jokoan, Miluzteko zakuan, momentu honena, hala ere, Eneko aritz finaltxue. Txirrindulari zale? Bueno, nere atxo, bai. Bueno, zeo zer? Eneko? Ez aparteko. Joina da, bai. Hiru itzuli handiak esan da badakigu kokatzen. Bai. Zeintzuk? Giro de Italia, la vuelta eta turre. Ederto, Frantziako turra, Italiako giroa, Espainiako volta. Eneko aritz, sorte hon. Eskerrik asko. Txirrindularitzako hiru itzuli handietan
etapa bana gutxienez lortu dute. Denbora. Kurt Van de Bauer. Pierino Bafi. Abraham Olano. Miguel Marilasa. Txomin Perurena. Marco Pantani. Mikel Landa. Eric de Flaming. Fausto Coppi. Alessandro Petacchi. Thomas de Gent. Egiaztatu egingo dugu, 3 itzuli handietan, etapa bana gitxienez. 8 akats. Bederatzi, akats. Asko aldatu behar dira. Bai. Bai, ez dakit. Nurtzuke egiten. Azken egiaztapena egiteko aukera. 6 akats. Egin aldaketak. Eneko aritz. Urrezko galdera. Urte berean jaio ziren bi, nortzuk, denbora. Eneko aritz, somos... Eski. Oso gaizki. Maldamera freno igual. Ez eskoremuan, Kurt Van de Bauer, bai? Txirrindulari Flandriarra, garaipenentzako ez du oso betea ez. Ez eskoremuan Txomin Perurena? Bueno, historian palmares oparoena duen euskal txirrindularia. Turrean ez du etaparik. Fausto Coppi, ez eskoremuan. 5 giro ditu, 22 etaparekin, eta 2 tur 9 etapa irabazita, baina bueltan bat ere ez. Thomas de Gent, baiezko eremuan, zuzena da? Flandriarra hau ere, 3 itzulietan 5 etapa lortu ditu. Eric de Flaming, ez esko eremuan, zuzen? Etapa bakarra dut urrean. Ez ezkoan ondo bai. Abraham Olano. Baiezko eremuan. Zuzena da? Ez Olanok giroan ez baitzuen garaipenik lortu, ez ezkoan behar genituen Pantani eta Mikel Landa, baiezkoan ordea Pierino Bafi, Miguel Marilasa eta Alessandro Petacchi sprinter handia. 250 euro, Eneko Taritz. Honekin zer egingo dugu? Bidai bueltatxu bet, bizok batera, lekuren batera. 250 Bai, zeo zer? Kudeatuko itxo, gaztik. 250 gaztintzat. Bai. Ondo, Aritz negoziona, 1.000 euro, Eneko, badie? Ia hori
1.000 euro badia, baskari bat behintzet, ordaindu biko. Hor jak kudea dezagun biok. Hori da. Urrezko galderak 1.000 euro, balio ditu? Urte berean, jaiotako biak, zeintzuk diren? Jakin nahi dugu. Kopi eta Van de Boer. Zuzena da? Oh! Hola, no? Zapantani? Bai, honeko aritz, baina 250 euro irabazi ditugu lehen biziko etapan. Pizkanaka, osabaioak, onak, zei hortan bikote. Etxeku egietan urrendu geldialdia den, hementxe? Miluzen, segun